ilusionetako bat da, alde batetik mariatxi talde bat entzuko dugula, eta beste alde batetik dantza talde bat. Dantza taldea fusion folklorika izenekoa da. 2009ko azaroan sortu zen, Mexikoko folklorea sustatu eta zabaltzeko nahiari jarraituta. Hauek datoz, Hidalgo estatuko Tula de Allende hiritik, eta esan behar da, hiri hau, milaka urteko hiria dela eta Totelka zibilizazioaren jaioterria dela. Taldeak beraien folklorea datu nahian jarraitzen du lanean, eta taldearen eredu ere hauek dira. Talde lana, konpromisoa, disziplina eta lan desinteresatua izatea. Eta hemen nire alboan jarretezkidan mariatxi hauek, hauek jarriko dute azken dantzataldeari musika jarriko dizkiotena izango dira. Los Potrillos izena dute, eta mariatxi talde hau 1900 eta 1995 iraiaren amarrean jaio zen, Mixkiguala de Juarez Hidalgo herrian.
I'm gonna go get some more.